Ni sinisten dizut, liburuan irakurleak topatuko duna da, Sanferminetako bortxaketa kolektiboa abiapuntu bezala hartuta, ez kasu hori zehaz-mehaz azalduta, baizik eta abiapuntu hartuta topatuko du genero indarkeriari eta indarkeria sexistari buruzko hausnarketa kritiko bat, ez? Nolabait, erradiografia bat erakusten duna, indarkeria horrek aurpegi asko dauzkala eta hainbat modutara adierazten dela, ez? Eta ez dela bakarrikan indarkeria fisiko bat momentu baten erabiltzen dena erasoa, ez? Baizik eta erasoa osatzen dutela askoz violentzia mota gehiagok, ez? Beste violentzia diskursibo oso sendo batek, hedabideetan desplegatzen dena, epaiketan agertzen dena, eta nola kasu hau bihurtu den horren ikoniko neurri handi batean, gertatzen den testu inguruagatik eta momentuan dagoen erreakzio sozialagatik, ez? Erantzun feminista oso sendo bat egon dalako. Eta helburua da azkenean, irakurketa morbosotatik aldendu, ez? Kasu honetan gainera datu gehiegi ez dela eman zaizkigu, ez dutenak askotan laguntzen irakurketa egoki bat egiten, eta aldiz nolabait kuadro osoa ikusarazteko ariketa bat da, hau ez? Berriro gertatzen denean, horren aurrean jarrera pertinente bat hartu ahal izateko.